Eta sasoia aipatuta. Eskerrik asko, ondo, esan nien esan, txalo bakoitzeko zentimo bat eta. Hortxeri da, ikaskera ja. Urola ikastola, opa zuek! Oso txalo honak, Oso honak, Dejo leizuela. Sasoia aipatu dugu, sasoiko produktuak kontsumitzea oso importantea. Oso. Azken aldian eta bertakoak, oso kontzientziatuta nago horrekin, kilometro zero kontzeptua eta elikadura mundutik, pentsatut, elikadura munduan ondo, Gustatzen zait, praktikatzen dut, eraman dezakegu orain kirol mundura. Egitea kirola, kilometro zero, alegia, ateratzen zara, eta listo, etxera noa. Jasangarria, sostengagarria, egiteko erraza, kilometro zero, datozen gure lehiak idea bezala. Honerme, bai, kilometro zero! Naro eta Eider, Oier eta Olaia, Jon eta Zier, estreinekoak gurekin. Naro Eider, bazuek, miluzen aurrera eta zera, kilometrotxo batzuk, eginak badatzen, Bai. Ematu ditugu pausoak? Bueno, datuak ni bauzkat lasai. Zerdina pulseriak 10.000. Gehiago. 10.000 ez, 10 saio, bai. 10 ez gurean. Ondo. Askoa, 1.575 euro irabazita. Naro, Eider, dena esan da dago. Bai. Zerbait gehitu nahi duzue? Ez, oso guztua gaudela, eta oso ondo pasatzen deula, eta jarraitza bali mauko jarraituko deula. Eta zakua irabaziko bagenu? Ba, guendik anometo, ja. Vale, fenomeno. Pizkanaka, gaur gozatzera, Bai. Animo bikote, sorte hon. Bigarren eguna, Oier, Olaia ongi etorri. Durangotik, datoz. Oier, ze flow gaur? Gaur, lasaitxo. Gaur robeto. Gaur robeto. Leku hartuta. Olaia, errezago da bigarrena? Bai, ez. Bai, azteko eta holan bai, ez da? Ja, etxe moduen, ja. Ederto, bueno, esango dugu, biologia ikasten leioan ikasten zu, Oier. Bai, leioan. Segiro dau? Oso ona, bai. Egonda, dau, eta egongo da, segurazki. Espero, egoti espero. Gazteizen, Olaia zu, Euskal Filologia egiten. Han giro txarra. Gazteizen Euskal Filo, ze gogorra, Uf, bai. Zemakarren mailen? Laugarrenien. Dinot, pasatu dalako karrerako erdizek pasatu die, miluzetik. Bai, egia da, jende asko, Ondo. Bueno, bestak beste, Oier eta Olaia gaur be prest, aurrekuen finala zeuekin egin genuen. Oso ondo zabiltzaten seinale, ongi etorri, gaur be. Eta bikote berri bat gurean, Jon eta Asier eta Jon. Gabon! Gabon, ongi ondo? Bai, ondo. Zuek ere ikasle, trebeak, finak, klasekideak. Bai, finak eta trebeak esan duzu. Klasekideak bai. Zer ikasten ari gara? Fisika. Fisika, leioan. Entzun da, Haue probatu besterik ez dut egin daia lanak. Zenbagarren urtean? Hirugarrena, bueno, tamaina. Bueno. Bai, ja, gutxi falta. Hori pentsatzen dute goizero. Gutxi falta da, animo. Beste egun bat hemen. Iritsi gara Miluzera, kostata? Bai. Jon, nola dau? Kotxia zaharra, lagunana, bateixa baik, eta bultzaka aldapera. Bultzaka iritsi zarete Miluzera. Baina eragoan dekatuta ez, badaukagu indar pixka bat, ez da? Horde dugu saiorako. Bide batez, Jon, nondik? Nire lehiotik etorren ez, oinatikoa. Oinatikoa? Eta Asier? Ni zizurkildarra. Segulako sasoia. Zakuarekin, Jon, aipatu duzu, nahi zenukela zuk? Kotxe bat erosi? Ni zagarrote iraman. Kotxea aragoarena. Eta bultzaka iritsiko da. Zagarrotegia klase osoarena. Ez, lagunako. Launak. Vale. Bai, asko diru asko daue. Bai. Bueno, lagunako. Lagun asko izango dituzte. Asier, zu berriz, beste plan bat? Lehenengo Jonekin afari bat, eta goia... Baina non, konkretuki aipatu duzu? Ez dakit. Michelin izarra. Alba da bai, emate baigu. Bueno, horrekin, zalantzari gabe, jaski, bota. Adi danok, ongi torri, Bai. Jon Asier ondo entzun. Eskerrik asko. Adi danok, Miluzeko zakuan gaur, 52.000 Ematen du, Michelin izardu galetxe batera joan, eta postre eskazeko, Ia da. Eta ardo hona, eta... Ufa. 50 gara, 8 gara... Eta publikoan! Apazpiti, hola zuek! Publikoan zenbat, 15, Bai, ez dute asko gaten hauek. Bueno, 50 gara danok, gehiago. Ia ba. 52 iristen da. Naro Eider, arrasto, hasiko gara puntuak biltzen, eta lehenengo taulan, lehenengo arrastoak dio, etxazulo, utxa da. Bai? Paso. Oier, Olaia. Aitzulue. Jon Asier. Paso. Egin edo ez egin, hor dago koska. Zertxo bait?
Edo paso, Estela? Erronka. Oier, Olaia. Obrak. Etxeko Asier. lanak. Etxeko lanak. Oso maitatua da. Hau oso sentimentu Bai. universala da. Oso maitatua da. Bikote? Paso. Oier, Olaia. Ogea. Buah, sekulakoa. Bai! 80 puntu zuentzat. Oea, Egin, Fensuirako oso da. Egitea. Ez bitzen oie? Ez, egia esan. Oie egin eta espiriturako benetan laguntzen Gero dago. gustatzen zait, Ez, bai, ona da, burureko. Ados. Holan Bururako. Hori zen. Listo, Bai. orduan. Benetan. Vale. Oier, Olaia. Bigarren taula eta lehenengo arrastoa. Askotan 2-3 elkartzen dira. Ez da oea, Silaba. Jon Asier. Lagunak. Naro Baider. Itzak. Haien bila ibili hoi gara. Maitalea. Jon Asier. Kontuz, Bai, olaia, ondo. Esa soia. Bai, bikote? Jon Asier. Txampona. Naro Baider. Galtzerdiko da. Vale. Galtzerdiak. Gustu adina eskaintza dago. Izan liteke maitalea. Izan liteke, bai. 1 euro. Jakiak. Jon Asier. Paso. Naro Baider. Paso, Estela? Prezioak. Prezioak. Oso nau. Venga, musika gade, ez da zer. Oso nau. Bai, bikote? Koloreak. Jon Asier. Notak. Notak. Naro Baider. Aurikularrak. Etxeko dutxari eskaini diozu, zurea. Abestia. Abestia. Jon Asier. Ahotza. Kontzertuak. Osondo. Kontzertuak, bai, zurrumurrur ematen heldu data, azkenean Aroa Ider, 60 puntu zuentzat. Eta Jon Asier, ia puntutxuek, biltzen ditugun, 3. taulan. Beste eskutatu dugun kontzeptu bat eta lehenengo arrastoa. Bestak beste, futbolean aurkituko duzu. Epailea. Oso bero, Baloia. Oier Olaia. Bandera. Bete dezagun. Jon Asier. Paso. Paso. Araudia. Araudia. Oso bero. Oier Olaia. Barra. Bere aurrean denak berdinak gara. Jon Asier, oso arrastona. Legea. Legearen aurrean, 80 puntu. Bueno, ara behar luke. Gero berdina garen edo ez. Eta Zer bikote? bete edo ez bete. Baita ere. Aroa Ider, ondo? Bai. Tristura puntu bat. Azken honekin, ez, ondo zaudete. Ondo, bai. Bagaratu lekua, emintzio batzuk egitera goaz. Poz-pozik, Oier Olaia beste aldean. Markagailuak oso berdinduta momentuz. Ondo. Ea zer ematen duen ariketak. Denbora! Pentsatu horrena, itxaron, eta hasi orain. Handitze. Violoncelo. Oso ondo. Bikain. Armarizue. Postontzia. Ondo ari da, Arola. Zer da hori? Semaforoa. Ez. Eskultura. Ez. Ez da, ez. Venga, rezau. Zutabie. Bai. Bikain. Bikoteka egitekoa? Bizkor? Zezena. Ez. Iria. Bai. Iria eta itzaina. Iriproa. Hau, Oier. Oso ondo. Hartu lekua. Oier, kamisetan dara mata. Bai, guzti dut. Itzaia zarazu? Ez. Baina, zeak liburu bat ondala gitzi da, hitz hori agertzen zen. Bar Gloria irakurrizu. Ondo, Ederto. Arrasto. Ondo, 60 puntu bitalentzat. Oier, orain zuek ibilanetan, bultza eta bultza, emintzioak. Ea kimika pixka bat dagoen hemen.
Denbora. Nahi duzuenean. Etxea. Etxen sartu. Ostontzia. Oso ondo. Oso ondo. Ostontzia. Usaina. Termometroa kalentu. Bai. Ja, ez lanean. Kristala garbitu. Kristala garbitzailea. Bai, eta? Eta begiralea. Zoko Ez. anitzi. Bai. Bat badaukagu. Kristal garbitzaile. Bai, eta? Ventana. Bai. Bai, lehioa, ondo. Bai. Eta ez lehoia. Ondo. Ardo du menua. Txalo. Lehoia egiten hasi gara. Bai. Ze normalean kombinazioek lotura izaten dute. Kristal garbitzailea eta... Leioa, askari iritsi gara, oso ondo, 60 puntu. Ikain, txalo! Bide batez oso akats ohikoa, edo oso gaizki ulertu ohikoa. Jon Asier, gaizki ulerturik gabe. Bueno, hartu lekua mesedez, Aroa Aider bestaldean. Ia, beste hiruko bat osatzen dugun. Bizkor bikote, demora. Lebizikoa? Txorie. Aingerua. Eroi. Hegazkina eroi. Ez. Hilda. Momia. Txoria. Txorie, Bai. egan. Egan egin. Bai, eta hori, zein da? Helikopterotik bota. Ez. Zerua. Bigarrena. Auskalo. Igidatu, kotxea. Gurpila. Bai. Epa. Muxu eman. Pareja, Maitasuna. Zerbira? Kotea. Muxukatzen. Neska laguna eta... Maitasuna. Jon Asier, mesedez. Maite minuta. Maite minuak pareja... Maitasuna, maitaleak. Maitaleak hori bai. Eta? Bat falta? Bazen? Egan, zerua. Sagusarra. Bai. Vale. Bueno, maitaletarako laia falta esango dugu. Bai. Maitaleak baino ez 30 urte ezkonduta darama bigote bat. Jon, Asier, habla, 4 kilometrora. Sí. Bodas de oro. Ba, 60 punta upasuek. Sua ondo itzalita zegoen ja hor, Ondo. Bueno, maitasun gehiago banatuko dugu. Ja. Puntu eran, hemen puntu asko ditugulako, jokoan Aroa Aider eroglifikoak datoz. Bakoitzak 50 puntu. Lehenengoa, neskak. Denpora. Jaso gora. Ukabila. Oso ondo. Wow. Oso ondo. Jalo, mesedez, Bueno, jaso gora ematen zuen pista ere bai. Ikusten dugu kabila. Ondo? Detektibe lanetan. Kontzeptu berria zen eroglifikoetan, ukabila oso ondo. Lupa oso ondo erabilita, segi hortan. Bigarrena, denpora. Non dago baloia? Zure. Ni zuloan. Oso ondo. Zuloan. Zuloan. Oso ondo. Zuek esna. 100 puntu, bikote, ondo. Oier Raia. Eroglifikoak, bai? Osmatukuz? Bai. Guazen, lehenengoa, denpora. Asko maiten hau? Anipak. Ez. Zer dago ikue? Iak. Bai? Ia papa. Asko maiten hau? Badara erantzuen zati? Aniak pa. Amamak. Ez, Abipa. amaitu pak be bai? Zer? Abipak. Pakaipa. Papaipa. Hori iz eginda dago. Iz egindakoa bat. Aiz eta pak. Aizpak. Olai ari zen maitalean zerrenda errepasatzen. Aipapa dago, papaika ere bai. Bigarren eroglifikoa denpora. Bata eta bestea dira. Ding. Dingez. Dong. Ez. Kanpaiak? Kanpaiak zer? Arbea. Koa. Rin. Ez. Kanpai arbea. Ez, kanpaiak soinua. Ding dong. Ez da arbela, zer da?
Klariona. Bai, beste batera. Karionakoak bat... Bestera batera klariona. Kanpaiak tan. Agertu zaigu, inoizkotan. Tan egiten du, klera, klariona, klera, eleken dute kera, tankera eta koak. Tankerakoak. Oier, zaude gustora. Punturik ez dugu banatu. Erogliori etortzeko. Bai. Etortzeko. Nahi duzu bizabiz bat? Nahi zuen, erogliogaz? Igual bai, Igual bai, Oier, rari da. Nor da hori, Eroglio Karnovich da, eroglifikoak diseinatzen dituen gure lankidea. Bai. Jugoslaviakoa. Eta jaioa, alegia. Jon Asier. Etxareten azarratzen, erogliorekin zuepez. Zer mauz, eroglifikuketa, etxetik eta ondo? Etxeti ondo. Etxetik ondo, Asier, emetipe bai. Kusiko zu, guazen, lehenengoa denpora. Nori ari zara... Itxaroten. Osondo. Izaro abeslaria ikusten dugu zen, teletran, izaroten eta egiten dugu, eragiketa zeta eta teixa, itxaroten, osondo. Oier beste aldean azarre, hori nik ere banek, Bigarren eroglifikoa, guazten denpora. Badakizu non dagoen... Eskua. Esk, baderantzuna esati? Eskan, behatza. Nolakue da? Zuzen. Fina. Beien? Esk, baderantzuna esati, gero zer ikusten da? behatza. Bale, Luzea. bestera batera? Esk nolakoa da? Esk horia. Zen? Esk hori eta atza. Behatzanen ordez atza. Esk hori atza? Urrun ginene, Asier. Bai, oso. Bueno, lehenbizikoa sartu da, 50 puntu. Eta zazpikitxo bat jarraian egiazki, bai, Xabier Etxegarai bidali digu, eroskira joan da, erosketak egitera, zartagi berri bat erostera. Hori ere egin, tarteka, 5 urtean behin bada ere. Zartagi berria erostera joan eta irakurri, honako irakurri du. Azalera ez itxatxi zakarra. Eta Xabier esan du, hau zer da. Hemen gauzak itxatxi egiten dira, edo ez, edo zartagi honek ez du ni zakarra izaterik nahi. Bueno, azkenean argitu du, gazteleraz ere superficie rugosa más antiadherente diolako. Zakarra da eta ez itxaskorra aldi berean. Animo, Xabier, eta eskerrik asko, bihantzea datik. Eutxi goiari. Bai, txalo. Wow. Ez dakozu zer, marakarik ez dakozu zer. Itxaskorra... Begira, aitortuko dizut. Karriate txistu bat. Ez da jotzen. Baina egia da, Joseba Irazoki ere atera izan dela estenatokira txistua gotzera, jakin gabe. Egu bertsio experimental bat? Venga, experimentala. Ba, Ja. Ez da horrela eusten badakit. Tonu emon guri? Tonu emon. Tonu emon? Bai. Ahi ba, Bat, bi eta hiru. Miluz asko, atxerena ezazu, esku honetan dago zure ondarea. Oso ondo! Eta badaki, bai, ezkerreko eskuarekin joar da molina eskuiarekin. Dena ere ondo ez du egingo. Edo, Jon? Bueno, hori zili bat ez bada. Hobeto. Badakizu txistu zaten, Jon? Ez? Inoak badaki txistu zaten? Ez ni txistu ez. Publikoan? Ai, klaro, nik txistu ez. Ez, bueno. Ez da txistularirik? Jo dezagun eskua, mesedez. Ai, pena? Askatu esaldia, saiatu behintzat. Hauxe zuen lehenbizikoan Aroa Gider. Enuntziatu dio, musikari baten hitzak. Ez nireak noski. Entzun da. Zematzaku banatu benituen, Miluzen, iazko denboraldian. Bikote mitikoa, 3, 5, 6 edo 8. Aitor eta Jon, ez? 5. Ez? 3. Ez? 6. Oso ondo. Venga, ia banatzen duzen orten be. Bida. Musika. Non du jatorria, Muñeira de Chantada, pieza tradizionalak. Asturiasen, Galizian, Kantabrian edo Katalunian. Galizian. Muñeira. Oso ondo. Bai. Ikain? Hene.
Eta aurrera! Zenbagarren segurako dantza txapelketa jokatu da 2023an. 40garrena, 42garrena, 47garrena edo 50garrena. 47. Oso ondo. Hortan ere aritzen gara? Ibilitakoa. Bai, sueltoan eta? Ez. Da euskal dantzatan. Bueno. Aurrera? Zein mendilerrotan dago, Arakaldo, Oiz, Arno, Gorbeia edo Gorobel. Arno. Ez da zuzena. Gorbeia. Bigarren errebotea. Gorobel. Oizen dago ba. Lastima. Puturik ez. Ge izkia bai. Naro Aider aurrera. Nola jarraitzen du zuaren hormak apurtzea kantuak, entzun. Ezin daitekela, ezinezkoa da, ezin duzula, ezin dugula. Ezinezkoa da. Ezinezkoa da. Ondo, formak apurtzea. Asko zobeto entonatzen. Bai, txistuarekin baino. Txistulari bet behar duala ere. Bai. Danokara Ez dago dantzarizek. hemen, txistularirik, Ez dago. Bueno. Bikote? Txistua jo nahi dugu, ezaldi honekin, edo? Ez. Aurrera ba. Non dago? Zenso Ji. Tenplua? Osakan, Tokion, Kioton edo Naran. Bai? Kyoto. Han protokoloa. Osaka. Ez bigarrena. Nara. Ja ba, errebote biek ere. Musika gehiago. I like to be in America, oh because in America, everything be in America, oh be in America. Ze ona. West Side Story. Ze urtetakoa da? 1956, 71, 76 edo 71koa. Filma, beti ere. Naro Aider. Ta-ta-ta-ta-ta-tan. 1996. Ez da zuzena? 76. Kue. Ere ez. 71. Ondo. Ondo. Natalie Wood, Super Crush. Jon, Ondo. Asier, askatzeko aukera, eh? Bai. Bai? Saiatu zarete? Saiatu noa. Ja ba. Ondo? Entzun nahi genukeen musika egiten saiatzen gara. Bizkor esana gainera, zuzena da? Oso! Berotzen gabiltz. Miramonetik bila gabiltz. Txistulari bila. Esan digute realizazio galan badauela baten bat. Ez da sekula alako Kontrolien txistulari badago. beharrik izan. Mesedez bajatu, ian ordan. Ja. Tortiakola, ondo. Oie, Rolaia, txistulari zela dator dantzan ningu? Eolaia, ez ezko garbia, eh? Komodin batega itxik, dantzan ningu? Igual bai. Igual Bueno. bai, bale. Eskua, bigarrena, zeuentzat. Eta igandeetako biharamunean esana. Entzun. Bizitzeko gogoa, kalboran zaudenean, barnean sentiarazten. Nongoa da, Raimundo el Canastero musika taldea. Iruñea, Lizarra, Tutera eta Falla. Lizarra. Oso onak, eh? Bigarren galdera. Nola du izan Iñaki Irasteuk plazaratu berri duen poema liburuak? Zakurrak, zakur zaunkak, zaunka egiten dutenak, zaunkarik ez. Zakur zaunkak. Zakur zaunkak. Oso ondo. Oso oier, bai, hori da. Puntuak ere behar dira, eta? Ene? Zein euskal hiriburutan emango du kontzertua Rammstein musika taldeak ekainean? Donostian, Iruñean, Bilbon, Gasteizen. Donostin. Oso ondo, enekien? Bai, No? realearenan. Oso ondo. Du hast mich egiteko aukera izango da. Bebek alaifen ikusi neban? Bai. Bai, ondo, indartxu,
Nongoa da loinatz, abez batza. Beasain. Lazkao, Beasain, Ordizia, Zaldibia. Beasain. Maitalerik daukazu bertan? Olaia? Ja, loinatz asko emandako herria. Beasain, patroi ere badut eta. Bai, oso ondo gabiz. Jarraitu edo askatzen saiatu, aurrera, venga. Bai, segidu. Zein da argazki kameren flasharen hotxa? Flist, flist, flasht, xast. Flist. Jon Asier. Flasht. Flasht. Naro Aider. Xast. Mesedez. Rist eta. Zuko segura argazkirik atera edo. Ba, beste galdera bat. Entzun. Nork asaten du eta nork erabaki. Nongoa da, akalei abeslaria. Zarautz, Zumaia, Orio, Deba. Zumaia. Osondo. Ka! No, ikusten da zer. Vale. Bueno, Bai. Saiatu. Bai. Zan? Azkeneko Coca-Cola kalte egin ote zidan. Gozategiren kantutik atara dugu. Osondo! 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 Komodina! Azkeneko Coca-Cola kalte egin ote zidan. Joko genugetxizuarekin baina ezakigu. Jon Asier, beste komodin bat? Bai. Ja ba! Norbaiten gandik ies egin nahi duzunerako. Nola jarraitzen du abestiak? Militante sentimentalak izateko ohitura txarori. Eskasti taldea, apurtzera gatoz, gainditzera gatoz, aldatzera gatoz edo borratzera gatoz. Gainditzera gatoz. Erregotea. Aldatzera gatoz. Bigarren errebotea. Apurtzera gatoz. Ondo? Eta aurrera, Jon Asier. Zein erakundek ematen ditu Lauax eta sariak, Elhuyar Fundazioak, Gipuzkoako Foru Aldundiak, Bizkaikoak edo Euskaltzaindiak? Elhuyar Fundazioa. Asierrek barre. Vale, esan. Bizkaiko Foru Aldundia. Osondo. Vale, esan. R. Eta musika gehiago. Tarte horretan, zenbat aldiz esan du txapelpunkek ez 2, 4, 5 edo 9 aldiz? 5. Ondo. Osondo. Ez. Iñigito. Aurrera. Rod Stewart. Zenbat diru irabazi zuen Barbie pelikulak estreinaldiaren asteburuan bertan. 150 milioi, 200, 300, 400 milioi baino gehiago. 4 milioi baino gehiago. 300 milioi. Osondo. Bai, nahiko ondo, egazan. Wow. Estreinaldia, bai. Gustagarria. Abera bai, Bai. Margot Robbie. Bai. Osondo dau. Naro Aider, Eba, akit. askatu nahi duzue? Bai, Ba, guazen? Dale. erreinu bat daukatera ikita zugandik salbu. Bai, Izarona bestia. Izarroren abestia. Bai, horixe! Komodina zuentzat! Markagailuak adi danok buruz burukoaren aurretik 210 puntu eta komodina Naroak eta Aiderrek. Oierrek eta Baiak 360 eta komodina. 300 Jonek eta Asierrek eta komodina. Orain txeradokiko dugu buruz burukora zebi talde bidaltzen ditugun aurretik zein da zuzen egin beharko dugu. Naroa Aider, 11 kontzeptu ondo dakizuen moduan 8 zuzen 3 oker. Zuzenak bakarrik maite ditugu. Lehenengo errondan, iturriak dira. Iturriak. Galdetuko dugu. Ate, Irato, Mandaska, Etxauzia, Ama Xantalena, Badaiotz, Barrikena, Bidate, Neptunorena, Txakurrarena, Dindin. Dindin. Esan nahi zuna. Dindin. Igeldo auzoan. Neptunorena.
Hau Iruñean. Bidate. Sondo. Naro Aider? Bale, esan. Ama Santalena. Irunen. Oier, Olaia. Badaiotz. Gasteizko sokatira taldearen izena da hori. Errondatik kanpo, Oier eta Olaia. Erantzun ez zuzena emonda, Jon Asier. Barrikena. Askoitian dago. Naro Aider. Mandaska. Vale, bai. Mandaska. Mandaska. Hau Lekitxon. Jon Asier. Irato. Norbait itotzea adierazten du horrek. Txakurrarena. Bale. Bai? Txakurrarena. Oso ondo. Zazpigaletako iturri historikoa Bilbon. Erantzun Vale, zuzen plan. bakarra. Planto. Geratzen da, planto. Egingo dugu. 70 punturekin. Ba, 70 puntu zuentzat. Planto. Ate zen beste zuzena, Gasteizen. Eta komoina gorde, bueno. Estrategiak. Oier Olaia. Bigarren, errondan, ez dira Gipuzkoarrak. Xavier Ramuriza, Xavier García Ramsden, Xavier Euskitze, Xavi Alonso, Xavier Madariaga, Xavier Quintana, Xavier Paya, Xavier Sandio, Xavi Bandini, Xavier Silveira, Xavier Otaegi. Xavier Ramuriza. Zer? Ez dira, que Hori. Xavier Ramuriza. Ez dira Gipuzkoarrak, Xavier Ramuriza, ez da. Zornotzarra. Jon Asier, Gipuzkoarrik ez. Xavier Rotegi. Xavier Rotegi, Txirri, Donostiarra. Ez. Jon eta Asier, errondatik kanpo, geratuko dira. Naro Aider. Beste bat? Bai? Xavier Silveira. Esan. Xavier Silveira. Azarra. Lesaka. Oier, Olaia. Bai? Xavier Paya. Getxokoa. Naro Aider. Vale, bota. Xavier García Ramsden. Bilbon jaio zen hau. Oier, Olaia. Xavier Madariaga. Hau ere Bilbon. Naro Aider. Xavi Bandini. Iruñekoa da. Ez daki zein da, tio. Bi badaki zein da. Bai, eta Alonso bera. Bai, bikote? Erantzun bat? Oier, Olaia. Xavier Quintana. Bilbotarra hau ere. Euskal zain ezaguna. Naroa, Eider. Komodina. Noski. Komodina erabiliko dugu. Bai. Endo horreta marpuntu. Xavier Zandio, txirindulari Nafarra, 150 puntu gehiago. Euskitze Azpeitiarra. Noski. Xavi Alonso. Azpeitiarra. Azpeitiarra. Eta... Bai, ez da? Zuena da, Euskitze etxalo bero bat zuek. Ondo. Xavi Alonso Tolosarra. Da Xavi Alonso Tolosarra. Zuena da, Xavi Alonso. Gurea. Ondo. Horixe. Hirugarren erronda. Bigarren eta hirugarren. Taldeen artean daukagu Leia Bizia, Jon Asier. Ondo pentsatu erantzunak. Frantziako turraren 2023ko etapak. Teramo San Salvo, Bilbo, Paue Lagan, Liburn Limoges, Sangalo Gaizebald, Vulcania Izuag, Amurrio Donostia, Gasteiz Donostia, Akize Nogaro, Belfort Le Markstein, Zornotza Bayona. Bai? Bai. Bilbo. Lehenbizikoa? Ondo? Amurrio bai, Naro Aider? Ez, txen. Ja Pauel zailkatu Aruns. zaretuta. Pauel Aruns. Ez que no me arriesgo. Bosgarren etapa hau. Oier, Olaia. Zornota Bayona.
Hirugarrena. Gasteiz Donosti. Bigarren etapa. Sangalo, Gaiser. Vale. Sangalo, Gaiser World. Suitzako birako etapa. Hau. Ba, leian geratuko diren bi taldek puntuak behar dituzte. Oier, Olaia. Liborne, Limoges, edo. Zuzena. Jon Asier. Vulcania Isoir. 10. etapa hori. Amurrio Donostia ez da. Ez, erabiltzen bago erazten dugu guk, ez? Irudia. Bi, erantzun zuzen. Bai, komodin. Ez, gero horrek erazten dabe. Ez, guk, diela iru. Irazia bebrezeki komodin. Bueno, aukaz Zer igual. puntu ez, ez? Bi eta bi, Olaia. Bi zuzen, bi oker. Geratzen dira. Zer ingo dugu? Erantzun bat behar dut? Esan? Komodinito. Bai, Komodine, eske. Bizatzu. Da behintzat bizirik, egon? Bai, Baina, Bai ba. Jon Asier, Komodina. komodinarekin eskuratu dute. Jonek eta Asierrek taula. Osondo, 150 puntu gehiago. Oier, Olaia, ez zegoen Zereinik ez zegoen. aukera hartzi, Bueno, 650 markagailuak ikusiko ditugu, 650 puntu orbizian. Durangon, 360, Oñati Zizurkilen, 450. Eta ez zigortu zeuen burua. Ez. Egoera hortara iritsita, bi erantzun faltan, komodin batzuek, komodin bat besteak. Bai. Bueno, hau izan da, bigarren saioa azkena, Oier Olaia. Ze sentsazio, Oier? Pozik, bai. Pozi, baina... Oier, aurpegi batez adierazi beharko bazenit? Ai! Ez da txartxarra ere, baina ona ere ez. Bueno, bi saio on egin dituzuen minuzen hori bai. 150 euro ere irabazi ditugu. Eta horrekin, Olaia? 150 euroiekin. Bai, horrelako planen bat. Gira oso bikote polita egin duzuela, oso gironean aritu zarete, jator, alai, besterik ez dugu eskatzen. Bueno. Eskerrik asko bikote, etortziaren plazer bat. Txistulari barik. Euskal Herriko txistulariei, bueno, deialdia mesedez etorri miluzera. Zemina egiten ari den haue, ikusi, txistu bat horrela. Buah. Beste esku batzuk hartuko dute alako batean, eta orduan justizia egingo da. Naro Aider, zuei txistu joka, horrela pasagara, puntu bordo batekin. Jon eta Asier, txistuka baina... Justu. Presio heltzea bezala, xe? Ondo, sortie alde eta hone gauzek, ondo. Baita talentua ere, Eski. Orain bietatik behar da. Bereziki talentua, sokatiran, bizkor, erne, argi erantzun mesez, zuek erantzuten lehenbiziko gainera, beraz, bi bikotek hartu lekua, sokatira goaz, gozen. Denbora! Zein herritakoa da Joanes Ilarregi bertsolaria? Ospegi. Leitzarra, zein kolore du eskumako errenkadan Errumaniako banderak? Gorria. Zuzen, zein musika tresna mota da atabala? Sokazkoa. Perkusioa, zein herrialdetako hiriburua da Erroma? Italia. Eski. Beste zein izenez ezagutzen da Uribarri Ganboa urtegiko untxien uhartea? Zuatza. Zuzen, zenbat A ditu agirretarrak hitzak? 4. 3. Beste zein filosoforen irakaslea izan zen Sokrates? Platon. Zuzen, nork egiten du txorrotxio? Txoriak. Euskal Herriko zein hiritan dago Urretxindorra ikastola? Bilbon. Zein koloretakoa zen autobus magikoa marrazki bizidunetako autobusa? Horixa. Horia, bai. Nola esango genuke autoa frantsesez? Paso. Voiture. 80 gora, zein urtetan izan ziren Bilboko uholde ezagunak? 80. 83an, norekin batera abesten du Bi Miru Gu abestia Tok taldeak? Mirua. Joferekin batera. Zenba minutu daude 3 ordutan? 180. Bai. Momentu bat iristen da hor, bi akats eta arabak gaitula. Bai, garesti ordaintzen da. Bai. Zer moduz?
Neskak? Ondo, gusto. Ondo. Bai. Dantzatxu batzeko relajateko eta ikusi beharko da, naroak ze estilo daukan. Ja, saxofoia aurrengorako Eider gogoan izan. Bai, behar du baten bat zio zer joten. Ze txistu honekin. Eider, ekarko zu saxofoi aurrengo miluzen? Venga, vale. Apa, bikote. Grabatuta beratu da! Hau neskak! Horazuek! Ondo, Jon eta Asier! Ez dakit fizika lagun izan dugun, edo astroak, baina zerbait gertatu da, Oso zer unibertsuko indarrak, bai. Aurrera egin, Lehenbiziko saioa eta finaleraino heldu gara, pozik? Oso. Oso eta oso, bi oso. Eta zakuan erne, jokoan gaur, 52.150 euro. Eta hau aipatu da, parentesi txiki bat hemen, zearitu gara darra joz, esan diegu, txalo truke dirua ematen dela eta. Ez da egia, beraiek ere badakite, baina hal ere, berez munduko publikorik onena da. Urola ikastola zuturik, zuei txalo jozeko, altxa, betxe. Hau da, hau. Oso onak, Oso onak. Etorri laster. Eta orain zut, ez, eseri, lasai. Hala. Hartu dugu guztiok lekua, final egin behar dugulako. Jon Asier, kontu serioak, miluzen orain, eskuartien, 52.000 euro. Jokoan, zue bakarrik ez, Euskal Herri, dana geuri begire, eta indarrak emoten eurei, eta bakoitzak bere zer eginak bai, aplikazio batara, venga, jolastekuna iritsi delako, batera, egin behar dugu jolas. Jon Asier, zerte hon, mutilek. Pandero joleak dira. Denbora. Ainhoa Gozategi. Bai edo ez? Landakanda. Josune Arakistain. Rufino Arrola. Nacho de Felipe. Eneritza Ulestia. Jon Rezabal Munacho. Venancio Bernaola, Caracol. Iñaki Zabaleta. Bingen Zupiria. Rimi Erostarbe. Amaik izenak agertuta, amaikakoa kokatuta, egiaztatu egingo dugu. 6 akats daude, ariketan. Bost akats. Sei akats. Azken segundoak. Jon Asier, urrezko galdera. Amaika hauetako bik, Kepa Junkeraren egitasmoetan parte hartu dute. Denbora. Jon Asier, mus? Ondo ez. Landakanda, pandero jolea, zuzena da? Ramon Zubizarreta, Landakanda, ez izenez, Laja eta Landakandan. Lajak trikitia, berak pandero. Rimi Erostarbe. Oñatiarra.
panderoa jotzeagatik ez ezik, irrintziak botatzeagatik ere ezaguna. Eneritza Blestia. Neomak, taldeko kide zarauztarra, panderoa, perkusioa. Iñaki Zabaleta, ez. Gernikako Kenzazpi taldeko teklatu jolea, trikitilaria ere bada. Rufino Arrola. Pandero jolea, ez. Zuzena da. Trikitilaria bera. Gure Agus Barandiranen maisu. Izandakoa, korrontzi taldeko Agusena. Josune Arakiztain, zautzen dugu. Bai edo ez, Asier Jon. Ez? Untza. Vale. Ez da. Pandero jolea. Untza, Sune orain, bakarkako proiektuan, eta soinu jolea bera. Eunde berrogeita marra euro. Bingen Zupiria. Izen ezaguna? Izena bai. Badakizuen ordan? Ez helburu mato, no? Hori, ondo, Asier. Kultur sailburua. Ez da, pandero jolea. Ba bai, Miren eta Bingen Pandero bikotean, jolea izandakoa, bai. panderoa jotzen zuen. Akatxe gehiago, karakol baiezkoan jarri dugu, ez trikitilaria baitzen bera, soinu jolea. Jon Rezabal Munatxo bai, zestoako Linton Town taldean, Nacho de Felipek ere panderoa, eta nola jotzen du, Ainhoa Gozategi ere bai, Asier, nebarekin batera, bikotea osatzen zuen. Amaika botako bik, Kepa Junkeraren egitasmoetan parte hartu dute, galdetu dugu. Kepa Junkeraren egitasmoetan. Kepa Junkerarekin, seguru, bat baino gehiago aritutakoa izango dalako. Eneritza Blestia zuzena da? Bai, horixe, Kepa Junkera eta Sorginak proiektuan parte hartu baitzuen, Aulestiak. Jon Asier, 1000 euro eskuratzeko aukera, horrezko galderan. Nacho de Felipe, markatu dugu, bera bakarrik daukagu, bere talde, zoragarria, oskorri, baina Nacho de Felipek Kepa Junkeraren egitasmoetan parte hartu du? Zuzena da? Iñaki Zabaleta behar genuen. Infernuko auzpoa diskoan, hori da. Jon Asier, baina ondo, 150 euro irabazi ditugu, eta gaur bertan, iritsi eta lemeziko saria. Urrengoan gehiago, trikitia eta panderoa ekarri, apa bikote! Eta hemen txegongo gara gaur betan ez iran zegoen zain, eskerrik asko regotia